Pixka bat ja gogoak inez entrenamentuetara bultatzeko, da bueno, urrengo partidua prestatzeko, ezta. Oin bastante motibauta gauz, azkenengo emaitzak ikusita, sailkapenan ondo gauz, da bueno, gogo asko dakau, urte poli bat egiteko, ezta. Bueno, denboraldia hasieran danok sinatuko genuke jokua olako izatea da sailkapenan hor egotea, ez? Nik uste dut joku ez da gu nahi duguna, baina nik uste dut ez dela hainbesa itxarra esaten den moduan, ez? Bosgarren egon da nik uste dut partidu oso onak indogula, gero beste batzuk ez zainonak, baina nik uste dut hain txarto bez ez gauzela joko aldetik. Nik uste dut taldea moduko, ez? Partidu onak, partidu txarrak, azkenean danetarik egonda, partidu batzutan oso gustora sentitu naiz, da beste batzutan garrantzitsuena da taldea zelan dauen, sailkapenan on, da esaten dugun moduan jokua hobetu beharra. Urtengo igual erratza hon batetik etortzeakoan juten ginen kanpora, da horre atzerako pausu handiak ematen genuen, da aukera hon badakau Malagan, aurreko partidu irabazita, aurre irabazita, mahai gainean golpe bat emango nuke.